Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, selektibitateko fisika ariketak landuko ditugu. Hasiko gara uinen ariketa batekin. Ikusten dugunez, ariketan uin elongazio ekuazioa ematen digute eta ekuazio honekin eskatzen digute uin zenbakia eta uin luzera lortzeko. Hasteko uin zenbakia kalkulatuko dugu. Horretarako, fijatu behar gara gure elongazio ekuazioan eta isaren koefizientea hartuko dugu uin zenbakia ateratzeko. Ondorioz, K izango da pi zati lau. Hemendik zuzenean hartuta. Eta bere unitatea metro ber minus bat izango da. Baina, uin luzera lortzeko hartu behar izango dugu uin zenbakiaren formula hortik lambda askatu ahal izateko. Orduan, uin zenbakiaren formula izango da bpi zati lambda, eta jakinda gure uin zenbakia pi zati lau dela, sistema bat egingo dugu eta lambda aterako dugu. Pi zati lau berdin bpi zati lambda. Ondorioz, pi bi aldietan dagoenez, lambda pasatzen da positibo izatera eta gure lambda 8 metro izango dira. Orduan, hau eta hau izango litzateke, hau uin zenbakia eta hau uin luzera. Ondorengo atalean eskatzen digute vibrazio higiduraren abiadura lortzeko. Aldiune zehatz batean, hau da, isa lau metro direnean eta denbora 8 segundo direnean. Vibrazio higiduraren abiadura lortzeko elongazio ekuazioaren deribatua egin beharko dugu denborarekiko. Ondorioz, gure abiadura izango da gure funtzioaren iren deribatua denborarekiko. Kasu honetan, bi bider sinu bi pi zati bosteken pi zati lau isa egiteko, lehenik eta behin bi konstante, sinuren deribatua kosinu izango litzateke, eta barrukoa modu berdinean utziko dugu. Pi zati lau isa, eta deribatzen dugunean sinu, bihurtzen dako sinu, eta barrukoaren deribatua biderkatuko dugu. Deribatzen gaudenez denborarekiko, orduan deribatuko dugun termino bakarra izango da bpi zati bost terminoa. Ondorioz, bpi zati bosteren deribatua bpi zati bost izango litzateke. Eta hau izango litzateke gure abiaduraren formula. Balioa aldiune horretan kalkulatzeko, bakarrik sartu beharko genituzke t gaitik eta isa gaitik gure datuak. Kasu honetan, bi bider kosinu bpi zati bost bider zortzi, ken pi zati lau bider lau bider bpi zati bost. Hau zuzenean kalkulagailuan sartuko bagenu, abiaduraren balioa lortuko genuke. Hau da, 2,03 metro segundo. Eta ondorioz, azkenengo atal egiteko, azelerazioa aldiune berdinean eskatzen digute. Vibrazio higiduraren abiadura lortzeko elongazioaren ekuazioa denborarekiko deribatu dugunez, abiadura lortzeko, azelerazioa lortzeko, abiadura deribatu beharko dugu azelerazio bihurtzeko. Ondorioz, azelerazioa lortzeko, egingo duguna izango da berriro abiadura kasu honetan denborarekiko deribatu. Kasu honetan kontuan izan behar dugu sinu deribatu beharrean kosinu deribatu beharko dugula, baina hala ere deribatu daiteke. Gogoratu kosinuren deribatua minus sinu dela, ez sinu positiboan. Ondorioz, gure funtzioa negatibo bihurtuko da, bi bider sinura bueltatuko gara, bpi zati bost bider t, gehi, ken pi zati lau bider isa, eta kasu honetan geneukan bpi zati bost, eta berriro deribatu behar dugunez funtzioa bpi zati bost berbi geratuko zaigu, bale? Eta hau izango litzateke azelerazioaren ekuazioa. Berdina, aldiune horretan azelerazioaren balioa bihurtzeko, bakarrik sartu beharko
ditugu isa eta teren balioak. Kasu honetan, a izango litzateke minus b bider sinu bpi zati bost bider sortzi, ken pi zati lau bider lau, bider bpi zati bost eta guztia berbi. Berriz, kalkulagailuan sartzen baditugu balio hauek, urrengo azelerazioaren balioak lortuko dugu. Gogoratu gure ekuazioa negatiboa dagoenez, lortuko dugun emaitza negatiboa izango da. 1,86 metro segundu karratu. Orduan, uhinen ariketak ebatzi ahal izateko, kontuan izan behar dugu gure uhinaren ekuazioa ematen diguten ala ez. Gogoratu behar dugu, izaren koefizientea gure uhin zenbakia izango dela. Eta uhin zenbakitik uhin luzera lortu dezakegula. Eta beti, elongazioaren ekuazioa ematen digutenean, deribatzen badugu denborarekiko abiadura lortuko dugu, eta abiadura denborarekiko deribatzen badugu, azelerazioa lortuko dugu. Bueno, eta hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.